Egun hau guztioi. Eta ongi etorriak, agur ekitaldi honetara. Dakizuen bezala gaurko eguna berezia da guztiontzat. Ibilbide luze baten amaierara iritsi zarete, eta zalantzari gabe momento hunkigarria. Hemen zaudeten DBH-ko Laborren mailako ikasle zein familiak, zuzen ere ikastolari, agur, edo esan da, gero arte esateko eguna iritsi da. Zenbat urte igaro dira lehen aldiz aurrezkuntzako ate horretatik sartu zinetenetik. Haur txikiak zineten, lotxatiak, jostalariak, barregarriak, jakin min biziz betetako haiek, gaurko gazte hauetan bilakatu zareten. Eta gu, zuen ezintzaileok, zuekin batera hasi gara, zuen pausoak lagunduz eta zuen hezkuntza bidea elkarrekin eraikiz. Izan ere, ikastolan ez dugu soilik ezagutza akademikoa transmititzen. Pertsona osoak eztea da gure helburua, eta horretarako, ikastoletako marko orokorrean jasota dagoen pertsona eredua izan dugu ipar. Urte hauetan zehar, saiatu gara zuek pertsona horiek izaten laguntzen. Zuek orain, euskaldunak zarete. Hizkuntza baten jabe ez ezik, kultura baten sustatzaile eta bizitza oso bat euskaraz eraikitzeko gai izanen zareten pertsonak. Orekatuak izaten ikasi duzue, emozionalki helduagoak, besteen sentimenduekiko empatiko, bizitzaren zaitasunai aurre egiteko prest, ekintzaileak zarete, zuen ideiak praktikan jartzen dakizuenak. Proiektu bat ametxutxetik gauzatzera iristen direnak. Mundura zabalik zaudete, Euskal Herritik eta gure sustraietatik abiatuta, beste errealitateekin harremanak eraikitzeko prest. Eta noski, kooperatiboak zarete, guztion ekarpenak batu, elkarrekin lan egin, eta taldearen indarrean sinesten duten pertsonak. Bide horretan, ezin dugu ahaztu ikastolako langile guztien lana, ez bakarrik irakasleak, baizik eta ikastola osatzen dugun gainontzeko langile guztiak. Jantokikoak, garbitzaileak, idazkaritzakoak, autobusetakoak, patiokoak, mantentze lanetakoak eta bar. Hezkuntza ez delako soilik gelan ematen, pertsona baten heziketa eguneroko harremanetan eraikitzen delako eta zuei inguruan izan dituzuen heldu guztiek eman dizuete zerbait. Denek lagundu dute gaurko pertsona zareten horiek izaten. Y a vosotros, amás y aitas, hoy también queremos daros las gracias de corazón. Eskerrik asko por la confianza que habéis depositado en la Ikastola durante todos estos años. Sabéis bien que la Ikastola no es un centro educativo más. Es un proyecto común que construimos entre todos y todas. Y buen ejemplo de la fuerza de ese proyecto está en esta impresionante fiesta que hoy, en Auzolán, hemos sido capaces de organizar. No tengáis duda de que habéis sido un buen ejemplo para vuestros hijos e hijas. No tengáis duda que entre todos y todas hemos creado a estas grandes personas que tenemos hoy aquí, sentados y sentadas. Gracias por vuestra implicación, por vuestra aportación, por vuestros halagos, por vuestras críticas, en definitiva, por estar ahí. Ikasle maiteak, hemendik aurrera beste bide batzuk hartuko dituzue, beste ikastetxe, beste errealitate batzuk ezagutuko dituzue. Baina beti izanen zarete gure ikasleak. Zuen arrastoa utzi duzue hemen, eta guk zuek oroitzeko moduko historio asko gordeko ditugu gure bihotzean. Ez ahaztu zein izanen den, edo zein izan den, zuen abiapuntua, ikastola. Ez ahaztu, batzuen kasuan, non jaso zenuten lehenitza euskaraz, non ikasi duzuen elkarlanean aritzea, nor zareten eta nondik zatozten. Euskara, euskal kultura eta gure herria izan daitezela aurrera begira ere, zuen bidea lagunduko duten oinarriak. Hori baita ikastolaren helburua, pertsonak eta herria eraikitzea. Gaur, ospatu, barre egin, besarkatu, dantzatu eta emozionatu. Merezi duzue eta. Eta bihartik aurrera, zuen etorkizuna eraikitzera. Bi batzuek eta gora jaso ikastola!
Eta nola ez, holako sarrerari ahalik eta pomposidade gehien ematearen, hemen ditugu, Patxi Ariano, zuen irakaslea izan dena, eta Itziar Gomez, hilabete batzutan bada ere, aski ezaguna duzuen orientatzailea eta etapako zuzendari, zuei aurreskua eskaintzeko asmotan. Beraz, mesedez, txalo bero bat. Eta orain egun honetako protagonistak, noski, ikasleen izenean aterako dira Ogoltzara Ainara Txapelet, Aritz Casas, Itxaso Casado, Aitor García eta Adriana Jiménez. Aurrera, txalo bera. Egunon guztiei eta mila esker guretzat hain garrantzitsua den egun honetan hemen egoteagatik. Gure ondoan egoteagatik. Hemen gaude gehienok 14 urte paso ditugu ikastola honen barruan. 14 urte paso dira jasora lehen egunean sartu ginenetik. Bidai oso polita guasi genuenetik. Urte guzti hauetan horitzapen bila bat sortu ditugu guztiok elkarrekin. Eta orain momentu horiek gogorarazteko unea iritsi da. Buenos días a todos y muchas gracias por estar aquí, a nuestro lado en este día tan importante para nosotros. La mayoría de los que estamos aquí hemos pasado 14 años dentro de la ikastola. Han pasado 14 años desde que entramos por primera vez a Jaso y empezamos este bonito viaje. En todos estos años hemos creado muchos recuerdos, todos juntos, y ahora ha llegado el momento de recordarlos. Haurrezkuntzan hasi ginen geure bidaia, Espe eta Jonerekin, eta noski hemen gauden ikaskideekin. Momentu horretan, lehenengo egunean, ez jakin arren gure bizitzan hain garrantzitsuak izan diren pertsonak ezagutu genituen. Jon eta Espe gure lehenengo irakasleak izan ziren. Gela barruan izandako lehen bateak beraiekin izan genituen. Haiek izan ziren lehen aldiz zigortu dituztenak eta lehen erdietak bota zizkigutunak. Empezamos el viaje en Aurrezkuntza, con Espe y Jone, y también con todos los compañeros que están aquí. En ese momento, en el primer día de clase, aunque no lo supimos, conocimos a los que ahora son tan importantes en nuestras vidas. Jone y Espe fueron nuestras primeras profesoras, con las que fueron las primeras risas dentro de clases. Ellas fueron las primeras que nos castigaron y las primeras en echarnos la mano. Urte batzuk pasa eta gero lehen hezkuntzara sartu ginen, Elene eta Arantxirekin. Bertan hasi ziren Aberen kontrako partidak eta benetako oroitzapenak. Lehen hezkuntzako urteetan zehar pertsona bereak ezagutu genituen. Kanpoko ikaskideak etorri ziren, orain guretzako oso pertsona garrantzitsuak direnak. Beraiekin ere oso oroitzapen politak sortu ditugu urte gutxiago egon arren.
Atal honetan Davidi eta Izaskuni eskerrak eman nahi dizkiegu, beraiekin egondako bi urteak gure bizitzako urterik pozgarrienak izateagatik. Nola aztuko ditugu konfinamenduko bideodeiak, jangoele dantza edo patioan gure laukietan egiten genituen pinu lehiaketak. Después de unos años entramos a primaria. Ahí empezaron las primeras competiciones de A contra B y los verdaderos recuerdos. Durante los años de primaria conocimos a gente nueva, vinieron nuevos compañeros, esos que ahora son tan importantes para nosotros. Con ellos también hemos creado muy buenos recuerdos, aunque hayan estado menos tiempo. En esta etapa les queremos dar las gracias a David y Izaskun por hacer que esos 2 años que estuvimos con ellos fueran los más felices de nuestras vidas. ¿Cómo vamos a olvidar las videollamadas en el confinamiento, el baile jambolé o las competiciones de pino que hacíamos en nuestros cuadrados en el patio? Urte horiek pasata gero, orain amaitzak gaude, ataren sortu ginen, DBH. Oso zaila zela esaten ziguten, baina lortuko aurrera ateratzea. 4 urte egun gara azken txanpa berezionetan horitzapen berriak sortzen. Denbora oso askar pasatu da. DBH sartu ginen lehen egunean atzizan zela dirudi. Gure irakaslei esker gauza asko ikusi ditugu, matematika, euskara, sozials eta nola ez musa. Ba aldago oraindik musika jolasten ezakien norbait? Hemendik izan dugun bidaia bukatzea bakarrik falta zaigun eskerrak ematean da. Ikastolan lan egiten duten guztiei, irakaslei, garbitzailei eta patioan zaintzaile guztiei. Baina bereziki, urte guzti hauek gurekin pasa dituzten gelakideei. Mila esker bihotzez, ikastola gure bigarren etxea bezala sentitzen lortu duzuen eta. Izan ere, gehienentzako beraiek lagunak ikaslean ikustea zelako ikastolara etortzeko zuten motivazioa. Después de pasar por esos años que entramos en la etapa en la que estamos a punto de terminar, DBH, nos decían que era difícil, pero hemos logrado salir adelante. Hemos estado 4 años en esta etapa tan especial creando nuevos recuerdos. El tiempo ha pasado muy rápido, parece que fue ayer cuando entramos al DBH. Gracias a todos nuestros profesores hemos aprendido muchas cosas, matemáticas, física, química, sociales y MUS. ¿Habrá alguien en este curso que no sepa jugar al MUS? La de broncas que nos han echado por las cartas. Para terminar el viaje que hemos vivido aquí, lo único que nos falta es dar las gracias a todos los que trabajan en el Ikastola, a los profesores, limpiadores y cuidadores del patio, que nos han visto crecer, pero sobre todo a nuestros compañeros que han pasado todos estos años con nosotros y que los han hecho inolvidables. Muchísimas gracias de verdad. Habéis conseguido que este Ikastola fuese como nuestra segunda casa, ya que para muchos ver a sus amigos era la motivación que tenían para venir a clase. Badakit ez garela bete guztiak elkarrekin egon, badakit jendea joan dela edo kurtsoa errepikatu dutela. Baina gaur ez gara bakarrik horietaz banatzen. Hemen gaude ezagutzen ditugun pertsona guztietaz eta gurekin klasean egon direnetaz banatzen. Badakit ez dela erreza gure esaten, momentu asko bizi ditugulako gelan eta gelatik kanpo. Baina unea iritsi da etapa berri bat hasteko. Lan mundutik eta benetazko helduak izatetik geroz eta gertuago gauden etapa. Itxaroten gaituena ez da erraza izango, baina nahiago dut atzera begiratu, jason bizi ditugu momentu divertigarri eta politak ikusteko. Batzuk pentsatuko dute azkenean ikastolatik ateratzen direla, ikaskideak eta irakasleak behingoz begiristatik kendu nahi zituztela. Baina urte batzuk barru ikusiko dute ikastola gure bizitzen parte dela eta gure horitzapenetan betirako geratuko dela. Sé que no hemos estado todos siempre juntos. Sé que hay gente que se ha ido o que ha tenido que repetir curso pero hoy no nos separamos solo de ellos. Estamos aquí separándonos de todas las personas que conocemos y que llevan toda la vida en nuestra clase. No es difícil decir adiós. O sea, no es fácil decir adiós, perdón. Ya que hemos pasado muchos momentos juntos en clases y fuera de ellas. Pero ha llegado el momento de que comience una nueva etapa en la que cada vez estamos más cerca del mundo laboral y cada vez estamos más cerca de convertirnos en verdaderos adultos. No va a ser fácil lo que nos espera, pero prefiero mirar al pasado y ver todos los momentos felices y divertidos que hemos pasado en Jason. Algunos pensarán que al fin salen de la Ikastola, que querían dejar de ver al resto de compañeros y profesores, pero en unos años verán que este Ikastola es parte de nuestra vida y siempre quedará en nuestra memoria.
Mila esker birotzez, hemen urte guzti hauetan bizi izan ditugu momentu zoragarri guztiengatik. Muchas gracias de verdad por todos los maravillosos momentos que hemos vivido aquí todos estos años. Mila esker, ikasleen izenean hitz horiek hemen adierazteagatik. Eta jarraian nola ez, familien izenean ere bai, hitz batzuk holtza gainera aterako dira, beraien izenean, familien izenean, Julio Iturri eta Aitor Perez, txalo bero bat beraien dako. Eguerdion guztioi, gurasoen eta familien izenean mezu pare bat emango dugu. Gehiena igual esandakoa ja izan da, eta hasierakon igual konturatu zaitezte zenbat oroitzapen izaten duzute gaur egunean, ezta? Batzuk ja esan duzute, Niberter horrek eta laitsuak gehienak zein eta izan dira ere momentu gogorrak eta zailak, baina gaur ez duzute hori oroitzen. Dena den, oroitzapen hauek garrantzitsua izanik, ez da zuen motxilan daramazuten gauz garrantzitsuena. Badira beste gauz ere. Izan ere, eta berriro nik ere, sorbalda horretan daramazuen, hainbeste urtetan pati horretatik zeharkatzen eraman duzuen sorbalda horretan, badaramazuen zuen beste gauza asko, gaitasunak, gauza izugarri pila ikasi dituzuela hemen ikastola honetan. Ez bakarrik azterketak, beti azterketetan pentsatzi izan duzuen, baina bizitzan zehar gauzak egin izateko, eta hori ondo pentsatu behar duzuen, ikastolan izan dituzuen irakasle guzi horiei eskertu behar dizuela. Baina, eta irakasleek barkatu egite, baina ez da hemendik daramazuen aberastasunik handiena. Aitorrek esan zuen bezala, patiotik hainbestetan eraman duzuten motxila horretan ere, badakazu ere altxor berezi bat. Agian igual zarete horrein kontutan hartzen edo konturatzen horren garrantzitsuetaz. Baina pentsazute hor zuek atzean daramazutela jaso ikastola komunitateak irakatsi dizkizuen baloreak. Irakatsi dizkizuen nortasunak, izaera modua. Guk pertsona jaso hori deritzogun pertsona euskalduna, noski, kritikoak, solidarioak, argiak, sortzaileak, eta, naiz eta neska eta mutikoak sakabanatuak izan. Eta ere, motxilako sondiak eraman dituzuen txikiak ziletenetik, liburuak sartzen dituzten horietan gauza gehiago ere badaramatzazu, ez da. Izan ere, aipatu duzu ez, zuek ere, 2 urtetatik 16 urte arte, egon zarete, asko eta asko, 14 urtez elkarrekin, ez dakit honein konturatzen zareten ala ez, baina motxila horretan daramazuen gauza baliotsuena agian izan daiteke elkarren artean ere egin dituzuen harreman horiek. Zuzen ere, orain, bakoitzak bere bidea hartuko du, ikasgai edo bizitzaren bidea bakoitza bere aldetik joko du. Batzutan edo askotan izango duzute eguneroko harremanak mantenduko dituzute, baina beste askok ez zaite garriz ikusiko, eta auskalo agian hemetik 10 urte edo 20 urtera ikasle horien festa batean elkartzen zaite berriro, ziurrenik zaharragoak, betaurrekoak behar izango dituzute irakurtzeko, eta orduan konturatuko zaite zen olako garrantzitsuak izan diren
zuen adiskidatasun eta zuen arteko lotu dituzuten harremanak. Hori betirako edukiko dituzuten eta jatorrizko jaso ikastolan orduan askoz gehiago baloratuko duzuten. Eta esaten zeruten zuei askan pasa zaizuela, pentsa hori ze abiadan pasa zaigun denbora guztia, ez? Hemendik aurrera, bakoitzak Juliok esan duen bezala, zuen bidea hartuko duzue, harresiak aurkituko dituzue oztopoak, baina aurreratzen dizuegu gainditu ahal izango dituzuela. Ez dagoela gaindiezina den ezer, eta ziur zuen ikas ibilbide horretan gai izango zaretela hori guztia gainditzeko. Eta ausartu zaitezte. Ez izan bildurrik, hanka sartzera, erratzera, ausartu zaitezte edozein bide, esploratzera, eta egin ezazue, hanka sartzeko bildurrik gabe, bizitza horretarako dago denek, hemen gauden guztiek hanka sartu dugu. Lasai asko, ateratzen hanka hori, eta horrela. Eta ez dago inolako arazorik. Eta indarra beti sentituko duzue, hemen guztion gauden indarra sentituko duzue, zuek bultzatzen, hemen izango gaituzuelako. Eta amaitzeko, Aitor eta Biok izan duguenarekin bat datorren abesti ospatsu bat aipatu nahi genuke. Hala dio, margotuko ditugu kolore berriak. Hori zuritetik irekiko ditugu, batera aterak oiartunak ekarri ditzala erantzuna. Aukera berria. Animo! Bueno, nahiko bi, ateraztegu sinkronizazioa. Bueno, mila esker, zuei ere bai. Eta ben, beti urtero izaten den momentua, ez? Hau izaten da, agur ekitaldi honetan, Sanferminetan esaten da el momentiko, hau izaten da gaurko momentikoa, eta da, zuzen ere, zuen bideo, argazkien bideoa. Bai. Jugar
Egoi Agirre Garate. Naroa Agirre Garate. Itxaso Casado Camacho. Inés Galipienzo Naval. Aritz Casas Lacruz. Erlantz Iglesias Elizalde. Iñaki Ezan Ortiz. Maitane Iraizo Armendari. Maia Pellicer Arlesea. Imanol Nain Orozco. Egoy Pérez Lurreras. Emma Navarro Molina. Mary Zabaleta Aguirre. Bueno, da y argazkien momentua da,